Artzinegako Euskaldunon foroa eta Euskal Lantaldea sortu dugu, aurkeztu dugu gaur. Besterik gabe, hemen herrian euskerazko ekintzak sustatzeko eta Euskaldun komunitatea sendotzeko, ezta. Ikusita aurten udan edo hasi ginen honi bueltak ematen, ikusita badaudela gabezi batzuk herrian eta euskerak behar duela bultzada bat eta badagoela jendea horretarako prest. Helburua oso erreza da, azken batean euskera kalera ateratzea, euskerazko ekintzak egitea eta batez ere euskaldunontzako topaleku bat izatea. Hau da, euskerazko bizitza eta komunitate bat elkartu eta sendotu.